Bueno, aldaketa handia izan da nire kasun. Esan duzun bezala, bertxotan lehenagore atxuba naiz, baina, bueno, eskolarteko eta olakotatik aparte, gero urtetan laun artekoa besteik ez dugu izan, gero gaztetxeko saiota eta estilortako saio informalagotan ibili geha, eta, bueno, txapelketan da saiatu horren, aurten izan da lehenengo aldia, hola, jaialdi haundigo, eta, bueno, beste seriotasun bateko jaialditen atxuna izena. Azkenean inbertan agutxe gora bera antzekoa da, baina pixkat aldatzen da nola zoa zen. Zagenik aurten probatu itxut saio mota pila bat gaina, ba, oso jaialdi haundik, probatu itxut lokalagoak ere bertxoa farik eta bar, gutxi, aukeran. Hola, libreko saioak ez ditut hainbestein, konparatiban. Eta musikatuk ere probatu itxut, olako saio berezik, ez da kasualitatea, eta gero testurak adibidez, ola, oso gauza ezberdinak inditut. Eta egia esan polita, diferentia da, iten da lan motata ola, baina oso guztu batu naiz. Taldaketa hortan igual pentsatzen ni aldatu naizela, igual jarrera, saio hiri behira, ze baino behin herriko jaietan da tokatu zait, ba, jaialdi horietan kantatzeko aukera, eta ezberdin ikusien dere burua, batian o bestian, ba, igual, lehen ariketa baten aurrian, da igual txapelketako klabia da pixkat ez. Ikustezu erronka bat ezela ariketa bakoitza, eta aldezun ondo nahin, eta aber urrengoan zer. Eta ez da egiten nola esan, baina igual da gero ikuste pasatzen zela ikustea aukera bat ezela. Osa ez da berdina ni atzian eixeritan honean gai jartzailea altxata kezkatuta egon ere izan esango teun, edo goguakin aber nahi jartzeiten gai hau, aber hau iteko aukera dakaten. Plantzamendu hori nire gorputzia mintzat aldatu intzait, eta alde hortatik gogo handiak inibili naiz plazan. Ba, bueno, nik uste dut bertxolaritza telebistan da, bestelare gure etxean da, itzetik hortzera eta ikuste zen, orduan baneikan ez, erreferentzioi, baino enun gertutik ez dut zen. Eta gero eskolan hasi ginean ean ezkuntzara utun ematen, baina oso guztoko, bueno, irakurtziare umetatik guztatu zei, eta izkuntza behare bai, orduan zen oso oso guztoko entzizaian gauza bat, eta maiak esaitun esan zian, banola bertxo eskolan elkartze zian, eta nahi bali manun, eta seitun apuntatu nintzen, da gero oso engantzatuta. Loraldi esatzen zenun lehen, ez dakit, hori dago zare, zu usta, usta ez, ere indazatuz ez? Eta gero atera leike edo ez, baina zu badak izu zer indezun, aurrez. Nei jende asko gero galdetu eta nundik atea zea, jo nundik, ba, pentsa noiztik gabiltzan ez? Azkenean urte askotako lana da eta gero emantzezaken fruitu da ez. Eta nik eukidet suerte ondia plazako zirkuituan sartu nahi zelako. Bi estremoko gauza bat ezela aurkitu dut, ez? Edo erabat, ez da kasualitatea edo testuraken denak emakumea geha, edo normalean emakumea bakarra zea. Osa, nik saio, berezik emakumeanak dian saiotatik kanpo, oso gutxitan kantatu dut beste emakume batekin. Eta kantatuten gehienetan izan da Maialen Lujanbio, jakasi emakume gizon binarismo horren gainetik dena, ez? Osa, aparteko gauza bat ezela konsideratzen dalako. Ez dakit, badakat gogoa lan dute iristeko. Ba, Gipuzkoakoan pixkat ustek abian bizitu izan duten hori denak, pixkat prepatugo harrapatzeko, albalimadet, balimadat horrondo bestela ez. Uste gaina berrile izate honetan dakaula suerte bat geroa zaila gana errepikatzen, eta da, ondo iten balimadezu, sorpresa izango zea edo ez, batzuk igual ez dute harri duraz biziko, baina gaizkite balimadezu ere inorrek ez esango, boa, ze pasazai horri o normalian. Orduan, usteet badala momentu bat, apustu batekin juteko, eta nik nire detena da, nire topetik aldan gertuna ibili saio batean. Orduan horrek eskatzeit, konfiantza bat eukitzia, ba edo zen gaietan zehose politiain dezaketela, eta hori lantzen saiatuko naiz noski. Ez dakat ezer konkretua, ez dakit nola esan, ez dakit aldarri bat eman edetena holtza bereziki, orduan da pixkat, lortze bali maet nik pentsatzetena, nik lan duetena, nik aportatu nahi duten hori, jartzia bertxotan, perfecto. Lortze bali maet bestela ere amartontak erikin jendia parrez jartzia, ba ea ralitzake. Esan nahi dezun zerbait ea mate horrek askotan nik usteet gero jolaseak hori askatu itezaitula gehiago. Bali maet izu zerbait ona indezakezula relajatuko, ni behintzat hola sentitzen nahiz, orduan, konfiantza hori lantzen saiatuko nahiz. Bueno, esango nuke iristeko gaitasun hori. Igual, honi entzule bezala harrapatu ninu nahi izan zen, batetik harritu iten itzela askotan. Askotan aurkitu zelako ni pentsatzen uaxe sekula okurrituko litzaiaken modu batian esan da. Eta ez dakit, niko magia bezala bizinun. Eta gero, bueno, guen dit, usteet magia zati desente bat dula. Baina, bueno, usteet badala erabat jendian
Ez dakit burua tripata onoa dan, baina iristeko, ba izan hori, humoretik izan beste edozein erregistrotik. Ni uste horrek engantzatzen zaitula, ez? Pentsatziak, eta nik sortu alba dezaket, oi, ez? Nik sensazioi sortu badaki joket jendiai, nik uste horrek engantzatzen haula, erabat, lantzea eta hortan aitzea. Eta gero, harri-garri egitea zaitena da, hola bertxua hartuta, zenbat espresio ezberdin hartu ditu, nazen lehen esatzen egin ba, musikatutan edo testuretan, rapeatutan da indian aleginetan, osea, uste oso esparru ezberdin eta egokitu den praktika badala, eta horrek ere engantzatzen zaitu, zera bat aizea, ez, aplikazio berri bezala bilatu nahien, ez? Beti egon den horri, eta funtsian, igual mantentzen den horri, ba, zer gehiago, ni uste harri-garria dela, zenbat esparruta egokitu den bertxua. Gustatuko litzeake asko, gainera ondo planteatuzu, ez? Sorkuntza izatea. Osa ez igual bertsua bakarrik baizik sorkuntza bea, litzake eharra. Ze nik ikuste bali maet patroi bat errepikatzen dena umian itzanetik da, dala idatzi, dala dantza, dala edo zer alorretan beti sortzen, beti zerbait adierazteko beharroi beti sendituet. Orduan uste oso honenekin di joan gauza bat litzakela, toi lortzia litzakela, ba eharra. Enez jarri erabat apustu itxua egiten horta momentuz. Usteet aukera ikusten dute momentu ningo detela, saiakera behintzat. Baina, bueno, momentuz beste jorratzeko beste lur batzu dauzkat eta hau utzi gabe noski, eta aldeten aurrin gaina, aldeten gehien segin edat erantzuten. Kusi nahi dut, noa eritxin nahi deken, orduan aldeten gehien erantzungo jotorri. Eta alde hortatik egila da igual, ni gazteguan itzanean da, telebistan itzetik hortzeran da ikuste genitxun, jaialdik, ikuste genituen gaztian saioak, baina gaur egual bertsoa fariketare ikuste zian, ez? Beste registro bateko saioak. Eta gaur egun igual mediatikoki ez dago hain errex, estilo hori ere jasotzeko. Baina berez, nire ustez, bertsolaritza dukan gauza eharrenetakoa da, aniztasun hori. Zuk ikustituzu musikatuk, ikustituzu saioak gaztetxetan, ikustezu zarregoitzatan jendia abesten, ikusten duzu soziade batean garai bateko saio bat, santage deskia, ez dakit dauka, kriston aniztasuna, orduan, edozeinak bere burua aurkitu dezake hor, bere burua asmatu dezake inkluso hor, eta ematen ditu aukerak oso, ez dakit nola esan, ba, hini uste danantzako izan lehikela, denok abitze gala bezala ba, jasotzen duzu bertsua, eta aldi berian zerbait berria asmatzeko. Orduan uste eto oso egokia dela, eta mantendu berko litzakela, hori denak molde berian sartuko bagina pena balitzake. Ze dago jendia oso gauza ezberdina gustatzen zaizkiona. Eta segurazko ezberdintasun horri eskerrak dago bertso zaletasuna dagoen esparrutan zabalduta. Orduan nahi gustatzen zait bertsoak eskaintza zabaloi aukitzia. Bai edukiz eta bai formaz. Uste toi mantendu eta guen landu eta aurreago edaman lehikela.